Arratsaldeon guztioi, gaur burutu dugu Maiatzeko udalbatza eta bestetan bezala zenbait gai interesgarri abordatu ditugu. Lehenengo aldiz asteazkenez, idazkaria honetan ezin duela eta egunez aldatu dugunez, hemendik aurrera denbora batez behintzat asteazkenetan egin beharko ditugu udalbatzak, hilabeteko azken asteazkenetan, eta gaur izan ditugun eztabaidagai aipagarrienak izan dira alde batetik, aurrekontuen 2026ko lehenengo hilabetekoari buruzko berri ematea. Ezarri dugu plaza berri bati izena, hemen parrokia alboan dagoen plaza izenik etzeukan plaza bati Maria Garro plaza izena jartzeko proposamena egin dugu. Hasierako tramitea da, izan ere tramitean epe batzuk bete behar dira, baina lehenengo urratsa hau eman nahi izan dugu. Maria Garro zorginkeriaz akusatutako emakume bat izan zen, bertan eremu horretan epaiketa izan zen 1911 urtean, eta 6 emakume epaitu zituzten, eta Maria Garro izendatzea ebatzi da, edo proposatu da. 6 zorginkeriaz akusatutako emakume horien artean ez ezagunenetakoa delako. Ondoren, hainbat horrei interes orokorragatik obaria ezartzeko proposamena eginda. Baita ere autobusaren araudian lurralde antolaketatik eratorritako lege aldaketa batzuk jaso dira, hala nola emakumezkoek haur txikiekin edo edoskiritzea egiterako garaian zegoen araubidea aldatu eginda, animaliak ere garraio publikoan nola ibili daitezkeen jasotzeko araudian ere txertatu eginda, eta aldaketa puntual horiek izan dira. Udalbatza amaieran aldiz, bi mozio izan ditugu eztabaidagai, bata EAJ-PNV udaltaldeak aurkezturikoa, garbiketari buruzkoa, horretan herri kaleen garbiketari buruzkoa, beto esan da. Horretan aukera izan dugu esplikatzeko zenbat baliabide bideratzen diren kale publikoaren garbiketara, nola egiten diren lan horiek ere, eta interesgarria izan da debatea. Mozioa ez da aurrera atera, baina gutxienez herritarrei azaltzeko aukera izan dugu nola antolatzen den kale publikoaren garbiketa. Bestalde batetik, Ahotsanitz udaltaldeak aurkezturiko mozio bat ere izan da. Asteburuan Bilbon flotilla global sumudeko solidarioen inguruan gertaturikoen harira, mozio bat eztabaidatu da, kontramozioa aurkeztu dute, baina Ahotsanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioa izan da azkenean onartua izan den testua. Mila esker guztioi, ekainean berriro izango gara elkar, ekainaren 24ean ziurrenik izango da udalbatza, San Juan egunean, eta aurtengo ikasturte politikoari amaiera emateko garaia izango da. Beraz, zuen interesekoa izango delakoan, ekainera arte agurtzen naiz. Mila esker.